Baina gehiago izan ziren, baina malau hauek ordezkatuko dute, garai horretan, hirurogeiaren hamarkadan, ikastolan, seigarren, zazpigarren eta zortzigarren mailan zeuden hainbat emakume. Beraz, omenaldia zaurretin mesedez, gerturatu zaitezte holtzara, holtze inguru honetara, eta txalo zaparra handi batekin agurtuko ditugu aurtengo omenduak. Bai, goxotasun bat merezi dute, aipamena omenaldia eta beraz, holtze ingurura gerturatzen bazarete, omenaldiarekin hasiera emango diogu. Gerturatu mesedez, omenaldia laburra izango da, minutu gutxi, aitortza ematea emakumeen atletismon ibilbidean hasiera eman zioten emakume hauei, eta ondoren sari banaketarekin hasiko gara. Gaztetxoak ere zai daude, euren kopan zai, ja batzuk badaki ja lehenengo bigarren hirugarren iritsi dela eta kopan zai baitaude. Jo lehendabizi omenaldia egingo dugu. Bai, mesedez, bakit itzaletan ondo zaudetela, baina eskertuko genuke hemen holtze ingurura gerturatzen bazarete, omenaldiak merezi dueta. Emakume hauek merezi duta, hemen gauden guztion aitortza eta txalo zaparra da handi bat. Bero, ba, esan bezala esku programan labur bilduta dato, omenaldi honen funtsa euskeraz eta erderaz. Labur-labur esan da, 70. hamarkadan Vicente Huizik, Vicente Huizik bazaukan gogoa emakumeak ere atletismoan aritzeko, beak filosofia garbi bazaukan beti. Kirola modu kolektiboan eta ludikoan gozatzea. Eta horretarako pentsatu zuen ikastolan zeuden 6. 7. eta 8. mailako ikasle emakumeei diere aukera ematea atletismoan aritzeko. Aurten beraiek omendu nahi ditugu. Esan bezala esku programan 14 izen datoz, baina hoiek baino gehiago ziren. Helduenak eta batzuk bakarrik aipatzen dira. Ordun, izenak aipatuko ditut, oholtzara igoko dira, txalo zaparra batekin hartuko ditugu denak, eta gero merezi duten omenaldi hau jasoko dute. Etorri daitezela mesedez oholtza gainera, Agurtzane Ormetxea, bai, hemen da, hasi igotzen mesedez, Agurtzane Usandizaga, ez da torri, Amaia Zalakain, Urutze Antza, Ixiar Audikana, Elena Audikana, Izaskun Jauregi, Leire Ibanez, Nekane Iguaran, Olaz Irazu, Patrizia Urdanpileta, Bartzelonatik etorri dena gaurko omenaldirako, Aintzan Etxeberria, eta Gemma Ratibel. Amar ditugu hemen, liburuzkan 14 aipatzen dira, baina esan da bezala 14 baino gehiago ziren, esan bezala 6., 7. eta 8. mailako ikasleak izan ziren. Vicentek esan bezala bazaukan gogoa eta bere filosofia emakumeak ere kirolean praktikatzeko. Beraz, 50. hamarkadan gazte hauekin hasi zen atletismoko hainbat modalitatetan eta geroxeago 60. hamarkadaren amaieran Vicente Huizik eta Pakitin bera, hemen dagoela ikusi deleno, hemen zan Paco Arnaizekin batera, Zumeatarra elkartea sortu zuten, Andoaingo ikastetxetako ikasle eta herritar guztiei, igo dadila mesedez bera ere, Paco Ritxalo beroan mesedez. Andoaingo ikastetxe guztietako ikasle eta herritar guztiei atletismo egiteko aukera eskaintzeko. Aipatu ditugun emakume hauek, gaur hemen 10 ditugu, Andoainen ezagutzen den lehen ekimena eraman zuten aurrera. Esan bezala, kirola modu kolektiboan eta ludikoan ondo pasatzeko asmoarekin. Ordura arte batipat atletismoan korrikalari bat aipatu daiteke. Carmele Lekuona korrikalaria. Bai, hemen dago? Bueno, baigo da, dilare baita ez, hemen dagoenez, bera zebilen atletismoan ondago, Carmele Lekuona igo da dila mesedez. Beraz, zenpiskate referentzia, gazteoen aurretik, hemen da, badator, bera ere atletismoan aritzen zen, lehiaketa ofizialetan ere bikain, eta gero, beste generazio bate jarraitu zuen ibilbidea. Txalo berbat, Carmele entzan esedez. Aprobetsatu behar, nadago hemen dagoela, bai?
Esan bezala, kirola eginez gozatzea zen helburua, baina horietako batzuk, zorionez, Gipuzkoan, Euskadin eta Estatu mailan ere, jokatzeko lehiaketetan parte hartzeko aukera izan zuten, hainbat modalitate desberdinetan, kadete zein juveniletan, eta maila ona erakutsi zuten. Beraz, hemen gauden guztion izenean eskerrik asko, emakume askori ibilbidea, bidea ireki zenietelako. Aitortz hori hemen bildu garen guztion eta andoindarren guztion izenean, zorionak, eta txalo zaparra handi bat, emakume hauentzat. Bueno, bagarko omenaldi honen oroigarri gisa plaka bat jasoko dute, Valentinek emango du, bere anaiaren izena daraman Kros Herrikoien izenean. Asko zerate, baina bueno, plaka hau izan dezazuela oroigarri.